Kaixo, Andoni. Kaixo, zemuz? Oinotazu. Bani ere, hementxe. Ilusioa. Nei ere? Ukuneko trabenetan. Nei ere ilusio handi egiten dit, Jonik, benetan. Porque proposatu zen nirearen esaten hon, bueno, ze kontatuko dionik, venga, animatzen naiz, a ber. Zeo zer kontatzen den. Andonitan asko itzegin dugu telefonoa, WhatsApp ez baina. Ezautu. Ontxe. Ontxe esakutzen geha, bai. Andoni ubetxukoa. Fisioterapia gaukoan dugu gaia zerretuk fisioterapia. Beitu, nahi asko gustatzen zait kontatzea historia hau, porque, bueno, politia da, ez? Azkenean, bitu, nik fisioterapeuta nahi non izan txiki-txikitatik. Ze nire ama erizaina da. Baina lehen fisioterapeuta izateko iten zenun, lehenengo erizaintza iten zenun, eta gero, fisioterapia ikasten zenun, bi urtegi eta zan fisioterapia. Eta justo nire amak erizaina bukatu zen, eta fisio nahi zuen ikasi nire amak ere, baina orduntxe jaio nintzen nik. Eta nik uste nik betik berdina kontatzen dut, eta gogo horiek nahi pasazitzaizkitela. Porque, karo, aurduan gelditu zen nire ama, eta ezin izan zen ikasketakin jarraitu. Eta nire etxen beti onda fisioterapia hitza oso presente, ez? Eta ni txikitatik galdetzen dizuenen, bueno, eta zena ezu izan, handia zean, eta ni beti esaten hon, ni nez fisioterapeuta izan. Eta oin ja nahiko ezaguna da fisioterapia, baina nik ja 44 urte ditzen, eta oin dela 25 urte etzan hain ezaguna fisioterapia, oin dela 30 urte, ume txiki bandintzan etzan hain ezaguna, orduan fisioterapeuta, jende grazia egiten zion, ez? Fisioterapeuta, irakasleketa, fisioterapeuta. Eta bitu, atea kontuk, ze gogo zeon gure etxen fisioterapia ikasteko, nire arreba ere, Ester, fisioterapeuta dala. Osea, lauan arrebatatek, bi fisio. Apau, zabalta, Bai. Ni egia izan, igual, txantajea irudituko zazu baina. Bota. Ala. Ne, fisioterapeutak asko gustatu eta errakarri izan diete txikitatuk zeni askatzen egon nahiz amabos urtez eta angenitu fisioterapeutak, logopedak eta kontaktu handia euki izan genik fisioterapeutekin. Gure lanbidea oso politia da. Polita da! Oso. Azkenian, gainea, gure lanen alor asko dare, ez da? Fisioterapia ez da bakarrikan traumatologia, daukezu neurologia, daukezu pediatria, daukezu alor pilo bat, ez? Geriatria, daukezu gauza asko. Orduan, karo, alor bakoitzen zuk zure eskuekin aportatzea pertsonai eta zure konozimentuakin lagungarria dian gauzak, oso eskerroneko lanbide bada, nik egunero satisfazio pertsonal asko hartzen ditute lanean, porque jendeai laguntzen diot, hobeto bizitzen, ez? Eta hobeto egoten, edo minak kentzen, edo saiatzen geha sikiera, eta horrek, asko betetzen ditu, profesional bezala. Agotu baino asko ikeu. Claro. Zu pentsatu zazu azkenen kontaktu barrera fisikori puskatu iten dugula ja asiratik, fisioterapeutak ikutzi iten dugu jendea, orduan ikutzeak biluztu iten zaitu, ez? Pazientea askotan, ondo baldeen badakizu bideratzen, eroso sentitzen bada zurekin, oso harreman politxa sortzen da, oso politxa da. Eta gero eguneroko lana, azkenen pentsatu zazu, gure tratamendua ez da, nik ikuste zaitutu hain eta ikuste zaitute mendikan 5 hilabete eta berriro. Tratamendu kontinuidade badao eta harreman bat iten da eta, politia da, oso. Andoni baina, ez dut jakingo zehazki esaten, baina zuk bukatuko zu gai hau, etzen duen ikasi zerbait Txinako medikuntza edo. Nik formakuntza jasotzen non bitarten, unibertsitaten jaso non ere formakuntza ez ohiko bat, ez? Baita ere pixkatxo bat medicina tradizional txina ikasi non. Bai, zergatikan, porque gustatzen zitzaiten pixkatxo bat ere
beste alor batzuk ere ikuspegi hori zabalago eukitzea, ez? Eta esate dizut, asko gustatu zen zaitela esperientzia hori jaso izan hain gaztetatik, porque, bueno, ateak irikitzen dizkizu eta ikusten dut dala, ez dala, zientzia bakarrikan, badarela beste gauza batzuk zientzian bitartez esplikatu ezin ditugunak oraindikan, baino ere egia dianak, ez? Eta konturatzen zeana, poliki-poliki, ni urteetan zehar investigatzen jo naizena eta tendentzia asko, konfirmatzen joten dira, akupunturako puntu horiek, esatezu, pues orain hitz egiten dugu de puntos gatillos, baina azkenen terminologiko kontua dela, baina bibendikuntzak helburu berdina daukiela, dala jendea mina kentzea edo osatzea, ez? Eta azkenean oso komplementario diala, bai bat eta bai bestea, ez dara zertan burruka hori egon behar, ez? Nik irakurri zaitut, egitegaz, euskaraga itzultzen saiatuko nahi, bestela egitegaz esango ez, bizitzak zu ibibage egiteko, zu ebimediozu ibibage bizitza Bai. Bueno, hori da nire gehien gustatzen zaiten esan. Lema. Bai, ala, lema bezala, erabiltzen dut eta askotan gogoratzen dio nire buruai ere. Ze, batzutan danok dauzkegu egun tristeak, ezta? Edo, egunak edo sasoiak edo, bizitza batzutan krudela da, ez? Eta danok dauzkegu esperientzia traumatikoak eta nik nireak dauzket danok bezala. Baino, baitik konturatu naiz, gauzak erdi utxik ikusi beharren, ez? Erderaz esaten den bezala, el vaso medio lleno. Saiatzen basea, buelta ematen historia horri, naiz da kosta, noski kostatzen dola, baino aurrerago errexago egiten dela. Eta hori adibidea jarriko izut, pazientekin berdinak gertatzen, nik paziente bat etortzen zetenen konsulta. Eta esaten ditenen, hau ez dijo ondo, probatu ditu gauza asko, eta seguramente ez dira zuzendatuko, porque esan dietu oso nazeala, baina hau oso geski dago, ez dira zuzendatuko, ez? Eta nik beti esaten berdina, ez nik ez dira zuzendatuko, ez zuk sendatu beharra aukezu. Eta orduan zure aktituda oso importantea da. Zuk konfiantza bat jartzen badezu nire terapian, niregan, eta nik esplikatzea izkizuten gauzak, iten baituzuta, saiatuko gea ondo jartzen. Baina aktitudean hor datza. Osea, dau jendea oso aktitude positiboa daukena eta sendatzen dana, eta jende batzuk oso aktitude negatiboa daukena eta ezinezkoa dana sendatzea, porque ez dut dena sendatu. Eta horren harrira kontatu behar dizut gauzatxo bat, Joni. Porque esaldi hori ez da nerea. Esaldi hori da Ramon Olasagastina, da idazle bat euskalduna. ¡Mierda de Ramón! Eskuminak eman nire partez. Bai, Ramon. Bai, muixo Ramon. Pertsona hona da Ramon, oso mutilona da. Ramon Olasagastik, dauke liburu on asko, baina nire gehien unkitut zitena izan zen Mendiminez liburua. Bai, ez dakit aukera ukidezun liburu hori irakortzeko, merezido asko. Eta Mendiminezen askeneko kapituloa nire anaian omenez idatzitako zea bada, bale? Kapituloa da, porque nik anaia galdunon 2004 urtean, mendian. Ez da txagartatzen. Nik ere 2004 ama galduna. Oso traumatikoa dira, lehen esan deguna, ez? Eta 2004 urtean, hortan, txoion ez behar bat eukizon eta galdunon anaiekin asko biltzen nintzen, oion emendin, eta utxune handia sentitu non. Eta, omenaldi gisa edo, 2006 urtean, espedizio bat inon lagunon batekin. 2004 esan dezu. 2004. Bai, Ramalau. 2004, bada. Eta lagunon batzukin espedizio enon, behien arten Oier, eta junginan Himalaiara. Eta igo benun mendi bat, Gazenbron bida itzen da mendi bat, 8.000ko bat, eta gaiurren, inon, nean nahiak utxura zeuken hankabaten gainen jartzea eta hola egan ateatzeko posizioa, ez? Eta inon hori, eta argazki bat atean non eta irrifartxu nago, ez? Eta Ramon Olasagastik liburu hortan jarrizon hori. Hor dago, ez? Andoni bizitzari irri egiten, bizitzak irri egin diezaion, ez? Oso momentu, dolu handiko momentu bazan, eretzako 2 urte zian anaia galdu nola, eta esaldi hori kriston indarra mantzian, eta askotan esan dio Ramone. Eta orduan, hori nire lema bihurtu non, porque pentsatzen dut bizitzan, zer demotre, hoxe dauzkeula arrazoiak batzutan dana posako hartzea bidaltzeko, baina aurra egin behar dela eta irrifar batekin asko zerrexago dela.
momentu horiek askotan, eta ez nabegatik, bezitza oso gematu, pokulo bilatzeko nu, baina Noski, segitu, noski. baina askotan esaten zu, jo, hemen gaude, zebete Noski, batik, noski, eta gaina, ostra, buelta ematen diozu eta konturatzen zea azkenen bizitza ederra dala. Ederra da. Bere momentu gogorrekin, baino bizitza polita da, eta kriston aukera daukeu momentu bakoitzen, ez? Arnasa hartzen duzu momentu bakoitza, baloratu barko genuke, gero eguneroko bizitza baki guzu ze gertatzen da, baina egia da, jene, ostra, azkenen afortunatu batzuk gea, jaio gean lekuan, jaio gehalako. Zein da zu helburua fisioterapeuta bezala, paziente guztiak ez dira beginak izango bakoitza mundu bada, baina zein da Andoniren hasiera bateko helburua. Nei asko gustatzen zaite traumatologia. Bai, nei gehien gustatzen zaitena da, pues hori, giharrak, tendoiak, artikulazioak. Esan dizuten bezala, alor asko dare fisioterapia barrun, baita dago, neurologia, adibidez, neurologia nire arreba ester, fisio dala baita ere, piloa gustatzen zaio neurologia. Eta nei neurologia da gai bat, pues hainbestez nahi moina erakartzen nik, traumatologia gustatzen zaite. Traumatologian barruan, gehien gustatzen zaitena zatia da besoa. Zergatikan, pues bizitzak eraman nahuelako horta, porque azkenian, ni eskaladorea naiz, mendizalea, eta eskaladako lesio gehienak, besoan zentratzen dira. Orduan, erderaz esaten bezala, Dios los cree, se juntan, konsulta dauket eskaladorez beteta, eta mendizalez beteta. Orduan, poliki espezializatzen juna izan horretan, eta asko erakartzen hauen artikulazioak dira, bai sorbalda bereziki, bere komplexidadeakin asko erakartzen hauen artikulazio bada, eta eskua, asko gustatzen zait. Eskuko lesioak, poleak, eskaladoren lesio, oso... Eta nik irakurta dakatzeko Andonekin ez dakit zedakatzen baina aizko irakurrion denboa oso gutxian, osea, tokatzen. Ez da ohikoa mendi edo eskailatzaileentza fisioterapeuta bat ikustea. Ez da ohikoa. Ez zan ohikoa, gero ez eta gehiago bai, nik formakuntza asko indet, eta jende asko ukidete praktiketan nerekin zentroan, eta jende asko erakusten saiatu naiz, nik ikasi detena urte hauetan. Baina egia da, espezialidade bezala, fisioterapia eskaladorekin, nik eukin nola suerte hori, terreno virgen baten aurrean, gauza pilo bat ikasteko eta esperimentatzeko aukera hori eukinon, ez? Euskal selekzioekin egon nintzen, Espainiako selekzio egon nintzen eta jarraitzen dut. Eta Espainiako selekzioekin ere kolaborazioak egiten ditu tarteko, orduan, suerte eukidet munduko eskaladoreik onenak eukitzeko nire eskuen artean, eta horrek asko erakutsi dit, noski baietz eta asko ikasi dut, bai. Zer euki behar da kontutan adibidez eskuko lesio batean. Gure alorren, azkenen, normalen diagnostikoa mediku batek egin beharra dauke. Bai, fisioterapeutak tratamendua jartzen dugu, baina ni kontsulta pribatua dauket eta nahi tokatzen zait dana egitea, ez? Eta zalantza baldin badauzket, egia da suerte handia dauketera, talde mediko on badauketo ondoan, laguntzen diatena pilo bat. Baina normalen diagnostikoa da zailena. Hor da, esperientzia klinikoak eta gaur egun dauzkeun ekografia eta diagnostikorako erabiltzen ditugun metodologiak posibilitatzen digute diagnostiko bat ere guk emititzea, fisioke ematea, diagnostiko fisioterapeutika deitzen diguna, bai? Orduan, zailena diagnostikoa da, porque hori ez badezu ondo egiten, ja beste guztia ez da dator ondo. Osea, nahi esan, azkenian tratamendua diagnostikoaren arabera jartzen da. Orduan, diagnostikoa ez bada ondo egina, tratamendua ere ezin da ondo bideratu. Orduan, zailena diagnostikoa da. Behin diagnostikoa ondo egin da, tratamendua, posibilidade, gero eta teknika gehiago ezagutu, posibilidade gehiago eskaini daizkizu, eta gero tratamendua jarri, eta gero gehien kostatzen dena eskaladoreekin da frenatze hori, ez? Pixkatxo bat eukitzea, ja hobeto sentitzen diaren,
readaptazioa da azkeneko fase izango genukena, berriro eskalatzea intensidade altutan, fase hortan, readaptazio hortan laguntzea ere prozesu hori oso polita da. Osea, prozesu guztia bere garrantzia dauke, baina zailena diagnostikoa da, sin duda. Bai. Medikoan zaudete pixka bat. Ez, nik ez daukete sentsazio hori, menpekotasun sentsazio hori, baizik eta kontrakoa esango nuke, kolaborazio zuzena. Asko aldatu dira, egia nik fisioterapia ikasi honen, etzan gaur egungo egoera, baiz geunden oso supeditatuta, medikuk esaten zuena, eta hoxe, baina gaur egun esatzen nik dauketen medikuk ondoan tratatzen diate beste profesional bat bezala, eta baloratzen diate pilo bat zentzu hortan, eta sentitzen ez oso baloratua gaina zentzu hortan, porque, zure esperientzia klinikoari esker, diagnostikoak ere egin ditzazkezu, inongo arazoik gabe. Ez geha bata bestearen etxai, baizik eta lagunak, eta pazienteak azkenen bere medikuaren esperientzia behar do diagnostikorako, porque behi dauzki herramienta pilo bat diagnostikorako, imaginak, resonantziak, eta guk ere aportatu dugu historia guzti honetan, beraz da kolaborazio ona, zentzu bertan ez dugu, nik ez dauko sentsaziorik edo ni mucho menos. Fisioterapia munduan nahiz eta espezializatzea nego lanean zaudela. Ikasketa prozesuak jarraitzen nuen beti ikastena zen. Bai, noski. Hori gaina pentsatzen dut gauza oso garrantzitsua dela gure lanbiden danetan, baina gurean ere. Ze azkenen fisioterapia pentsatu zazu zenbat evoluzionatu duen azkeneko urteetan asko. Teknika berri asko agertu dira, teknologiak ere kriston desarroioa aukido, orduan horrek ere posibilitatu ditu terapia berriak aplikatzeko aukera aukitzea, eta guzti hortarako formakuntza ezinbestekoa da, bai, hori urtero formatzen jarraitzen dut, eta gaina ilusio eskeharra da, porque ikasten dezuna, saiatzen zea gero konsultan aplikatzen, are fisio bea bihurtzen zea horri esker, orduan ez da oso goloso zirkulo hori. Ikerketa bat egin duzu, edo egiten zabez. Bai, ikerketa munduan ni ez nago oso sartuta, porque denbora asko kentzen duen zea bada, baina egia daukinola suertea, eukitzea mutil bat praktikatan bere momentun, xeber, eta proposatu nion ikerketa bat egitea, eta beak desarrollatu do asko ikerketa mundutikan asko jodo, eta ikerketa horrekin konturatu geha, ikasi ditugu gauza asko, ikerketa importantea da. Zer gertatzen da, ikerketa ez dagoela ondo baloratuta. Eta orduan esfortzu asko eskatzen duen gauza bada, baina etekin ekonomiko oso gutxi ateatzen diozuna. Orduan, zaila da, ez, egoera horietan aurrera eramatea. Eta gero, nire egoera pertsonala momentu honetan ere da dana, daukete lanbide bat asko betetzen nagoena, eta gero familia bat daukete, hiru ume dauzket, eta... Noaz! Ya está, hirugarrenan ere kontua izan da gaina. Eta ja! Ya está, bai, batirtzen pikin esan zia, batatze da nire pikotea. Planta oingo dugu eta nik esan neuke, gula nahi arrebak ginen, eta nik hirugarrenan ilusio hori baneuken, eta ontxe, urte terdi dauke ja txikiak, baino... Bai, 7 zarrenak malen, eta 4 anerrek erdikoa, eta txikienako urte terdi, aiurrek. Nire oso posina, asko gustatzen zaite, umek gustatzen zaizkit, eta familia handi aurkitzea ere gustoko dut. Ego fiziok alteako ja. Aitak saiatuko da transmititzen pasio hori. Baina, antolako, edo fundazio bateko responsabileak bazera begaran edo. Ez, hori irakurriko zenun zer beka batena, Xabier Ormazabal bekana agian? Hola! Bai, Xabier Ormazabal zan nire anaia, eta bere omenez atea genuen beka bat. Mendiko aktibidadeak eta, mendiakein erlazionatuta dauken beka bada, Urretxuko udalak ematen duna,
bi urtetik behin egiten dugu, eta horrekin batera egiten dugu mendi festa bat, ere. Mendia erakartzen dugu pixkatxo bat herria, ez? Bloke txapelketak montatzen ditugu, street boulder, slackline, gauza desberdinak egiten ditugu. Eta bai, bekako kontu hori nahi asko betetzen dit, porque da, azkenen Xabi nahia, bale, txoiun zendu zen, baina bere oroitzapena bizirik mantentzeko forma bada, ez? Azkenean, beti hori nik irakurri non beste lema bat izan dekena edo, pertsona bat bi aldiz hiltzen dara esaten zona, ez? Bat fizikoki juten genen, eta bigarrena bere oroitzapena ezabatzen danen, orduntxe ja betirako desagertzen zea, ez? Eta nire helburua horietako bat bizitzan ere da bere oroitzapena bizirik mantentzea, orduan, Begikaren historia guzti hau, azkenen eskusa oso polita da bere oroitzapena bizirik mantentzeko, festa bat montatzen dugu, jende pilo bat etortzen da bere laguna zianak, etzianak, ezagutzen zutenak, etzuenak ezagutzen nire laguna diana, kriston egun polita montatzen dugu horren inguruan, eta eskusa polita da bera presente eukitzeko. Eta jakaitu festa hori. Noski baietz, hori aurrera, horrekin aurrera. Bai, noski behar dela. Zer musika entzuten duzu? Ointxe, Pirritx eta Porrotx, eta... Ala! Zer hona! Nik ointxe kotxen, ni umean nintzanen, gure aita jartzen zen beti mexikanak entzutea gustatzen zitzaizkion, eta kotxen mexikanak entzute ditugu. Gaur da eguna, nik ez dutela entzuten nire musika, entzuten deguna umeek gustatzen zaien musika. Izaro eta Pirritx eta Porrotx. Badakizu hemen zaurela pailazoen kritikari batekin, nik batzutak kritikatzen ditut pailazoen zergatik. Zergatik, nireakin ibilinen nire astapenak mundu hauetan, beraiekin nire kolaboratuen abestietan, ahotsa jartzen Baita emanaldi batzu eta beraiekin kantatzen eta ni aioga Pirritxekin oso abesman estua daukat. Ez nekin, betxo, ez nekin. Eta beti esakaitzen nire alako kritika txiki bat da betxo, ez nekin, ez nekin hainbesteko kolaborazio ditzen zen una behaiekin. Eta Pirritx eta Porrotx orduan entzuten dut. Hombre, eske hori tokatzen zain joan. Gustora entzuten dut, Gustora, ez da gustoko musika. Baina, iten dute, nik uste kriston lana iten dutela, eta euskeraren alde, kriston lana iten dutela, porque, suerte bada olako pailazo batzuk eukitzea hemen, Eta ni beti esaten dut begira musikaria, komposaketa Xavier Zabala daukate musiko oso ongia, euskalari maia, eta beti esaten nire behar begira. Zuek umentzako zera abestia emanaldia egiten dituzue, baina beti heldutasun puntu baiteko. Guztiz ados nago, eta jorratzen dituzten gaia, berdintasuna, familiaren kontua, bertatik bertarako, gai potoloak eta oso era politen kudeatzen dituzten. Ez, nahi egia da, txalo handi bat, zentzu hortan Pirritx, Porrotx eta Mari Mototxi. Eta talde guztia. Fizioa zean nagusuke, baina andone zukere pequena zea, bizakia zea, zuge baguan bainago, zuge xauma hori, baina ni jakineko nuke zentzuk dira zuge kezakak gau egun. Gaur egun ere kezka, nire kezka nagusiena momentu honetan etorkizuna begira, ez? Pixkatxo bat zer geldituko zaien, ez? Zer mundu geldituko zaien. Askotan, dakit zahartzen nahi zen ozertan, baina nik lehen olako kontuk ez neuzken, ez? Burun, baina egia da, nire seme alabengan pentsatzet mundu... Gustoko litzake nik eukideten mundua
eukitzea behaiek, ez? Askatasuna, bueno, bidaiatzeko aukera hori eukitzea, kulturaz gozatzeko aukera hori eukitzea, baina ez dakit ze mundu tokatuko zaien bizitzea, batzutan hotxe asko entzuten dira askatasuna poliki-poliki galtzen jungo gehala, podere adkizitiboa ere poliki-poliki galtzen jungo gehala, eta arduratzen hau, etorkizunak arduratzen hau pixkatxo bat. Orain, pasatu dugun pandemia historia guztionekin ere, oain gerra hotxak, ez da, pixkatxo bat guzti honek arduratzen hau, porque, etorkizuna batzutan esateizu bizitza krudela eta ederra dela, ez? Baina guk ezagutu den bizitza oso politia izan da, oso erresa izan da gure bizitza. Osea, guk ez dugu problemaik zer jan, zer jantzi, zer ikasi nahi, eta, ostra, kriston suertea da hori, ez? Osea, ni jaio nintzen 1978an eta oso urte onak ditut, ez gerraik, ez, Euskal Herrin errealidade borroka bat bazegoen, bai, baina, ez zaigu ezer falta, ez? Eta etorkizunari askotan hori eskatzen diot, ez? Olako paroa izan da dila behientzako ere. Nirekat, ogoitzapen bat, beti esaten dena, eta ez dakitan kontzientzia edo zer hostia. Baina nirena, Tolosan biltzen nintzen amagutez. Honera eta gubina, Donostia ba. Baina, Tolosan biltzen nintzen, umen nintzela nire aurkian eta kolate. Goatzen jendea albidez. Irribagoen gehiago itezu edo kaixo kaletik edo izketan gelditzeza eta guainak asintzazioa dena denboaren menpe gaude. Ados nago, ni pertzepzio hori ere badauket. Azkarregi bizikia, egia da, ez? Osea, zuk hartzen dezun pausadatxo hau, eta jendea elkarrizketatzeko ideia hau, iruditzen da superpolita, noski baietz, porque azkenian hau ez dugu egiten, osea, refleksio hauek ez ditugu egiten. Ez horregatik egiten ere bai. Eta zergatik egiten dezu, ba? Muntatzen jakitea. Gauzak. Pertsonetik, munduan zer dago politago pertsona bat zure parean jabe eta lehenengo deitu baiazko alba oneaino etorri eseri hemen eta begitara norberamen esperientzia kontatzea oinezako da. Eraiki eta sautu duten unibertsitate pertsona. Egia da. Baina horreitik esperantza ez dago galduta. Zu bezalako pertsonak existitzen jarraitzen dutelako munduan beraz egia da. Osea, nik uste azkarregi bizigia da. Eta ez degula tartetxo bat hartzen askotan, lagun bati esateko ze lagun hona dan, edo ama bati edo gurasoei tartetxo bat hartzeko eta behaiekin egoteko. Egia da. Sartu gea dinamika hortan eta azkenen horrek trato pertsonala galdu arazi egiten do, eta oin esango dizut ere asko individualagoa bihurtu goea. Lehen kolektibotasun gehiago zegoen, osea gauzak ateatzen zian aurrera, jendearen auzolagun edo auzolan pixkatxo bat ekimenetan, eta oin gero eta zailago dia gauza hori, porque claro, jendearen implikazio ere ez da haina handia, eta batzutan, galdu dugu, baina, herri txiki bagea eta elkartuta egotea beste ketzaigu gelditzen, porque bestela, tango gaitxo. Eta elkarrekin bizi eta nazakatu eta postu. Egia da. Ezko bizitza horrelakoa da, ez da... Bai, hola da. Zuri, gonbidea atzeagatik, honea? Bilaleko llego, mucho handiba, gure ikusia, Behontxe baietz. Venga, buixo handiba danoi, eta egurra!